Ai, kaixo lekeitio, jogurina borobaren ama naiz, antza hundia daukat, ez da? Guapa. A ber, gauza bat, grabatzea gustatzen zaizu? Ai, ama, labur metraiak gainea egitea gustatzen zaizu? Bauta, zure momentua, hauze da. Zer esan behar dizuet, kameratoia, parte hartzeko kameratoian partxatzeko epea, ja zabalik dago. Apuntatu, kameratoian parte hartzeko, venga, animatu. Eta urtero bezala gaia, zertaz egin behar dezuen labur metraia, onlineen zabalduko da, online, interneten, bai, gaia hor ikusiko duzue, eta hortaz egin behar dezue labur metraia. Bai, bideoen frikia bali bazara, apuntatu, animatu, nahi ere, zugar gustatzen zaiz, beira zen olako bideo egin dudan, apuntatu, kameratoia, 2019 da, nire alaba egongo da, horre paile bezala, beti urtero bezala, bueno, ze gusto ona daukan. Ez que gainera web horria oso errosa da, kameratoia.eus, apuntatu, lehen eta apuntatu, eta orkestu zure lana, hor ikusiko dugu eta irabazten duzun, venga, animo, baina animatu, bai neska mutilak, transexualak, bisexualak, denetarik apuntatu, kameratoia, 2019, oi ama, edizio hau, zoragarria izango da. Ze guapa. Jogurina borobaren ama naiz, eta nik daukan laguna 11 ezagutzen duzue, Stranger Thingsen neska, nire lagun mina da, eta mike, adibidez beira, gauzak mugitzen ditut, beira, abai, beira, Amabosgarren edizioa, venga lekeition besterik ez, apuntatu!